Leku hau segurua da, gure inguruko haurretan erabeek esaten dutena alda. Ziurazki, gure espazioak seguruak dira. Horretarako, denbora inbertitzen dugu eta gauza asko ondo egiten ditugu. Agian, indarkeria gertatzen denean erantzutea ez ezik, prebenitzea ere pentsatzen dugu. Eta hala izanik batzuetan konturatu gabe indarkeria gure etxeko airean sar daiteke. Gure eskolan, aisialdiko taldean, kirol klubean, ambulatorioan, eskolas kanpokoan, komisarian, epaitegian. Gauza asko ondo egiten ditugu, eta garrantzitsua da horietaz jabetzea, indartzea, kontatzea eta partekatzea. Baina aldi berean betaurrekoa jantzi eta erne begiratzen jarraitu behar dugu. Honelako galderak egin aldizkiogu geure buruari. Hau, dantza bat da, ala humilazio bortitzaren zati bat du. Hau, hezkuntza mailako ondorio bat da, ala haserretik ateratzen zaigun eta indarkeriatik zerbait duen zigor bat da. Esaldi eta oihu hauekin motibatzea edo zuzentzea lagungarria izan daiteke edo nolabaiteko indarkeria da. Arreta ez ematea, arreta emateko hainbeste denbora behar izatea, hain azkar egitea edo aurre eta para egokitu gabe egitea, hori da dagoena edo indarkeria da. Neska honek kontatu diguna sexu hurbilketa traketz batekin lotuta dago ala indarkeria da. Jatera behartzea ona da bere osasunerako ala bortitz zamarra da. Higieneagatik dutza irekietan dutzatzera behartu behar ditut nahi ez badute? Gauza arraroren bat sumatzen ari nahi zume honengan. Nire kontua da ala zerbaiten seinale izan daiteke. Gure erantzukizuna alda armaietan, patioan edo ordutegitik kanpo sare sozialetan gertatzen dena? Erantzunak aurkitzea ez da beti erraza. Agian zuk ere bizi izan duzu halako egoeraren bat, non zalantzan jartzen duzun norbait zurekin modu bortitzean portatu ote den. Edo agian zuk indarkeriaz jokatu duzu beste pertsona batzuekin. Gogoratzen duzu halakorik? Babesteko planak, gidak, protokoloak izan ditzakegu. Baina hala izanik beti izar daiteke indarkeria eta ikustea kosta egiten da. Estrategia lagungarria da aurrei eta nerabei galdetzea nola eta noiz sentitzen diren seguru edo ez. Hori egitean konturatzen gara haiek ere zalantzak dituztela. Are gehiago nolabaiteko indarkeria ere normalizatua dute. Kontuan hartzeko gauza batzuk ere argi dituzte. Tailerretan, inkestetetan eta taldeetan gauza batzuk kontatu dizkigute. Adibidez, beren ikuspuntutik indarkeria gertatzeko probabilitate handiena duen leku batzuei buruz hitz egin digute. Komunak, dutxak, patiotako txokoak, korridoreak eta kale ilunak. Heldu batzuei beren haurtzaroaz galdetuta hau esaten digute. Uste dut denok edo askok bagenekiela non gertatzen ziren gauzak. Gezurra dirudi heldua konturatu ez izana. Haurretan erabeek esaten digute kirol, eskola, gizarte lehiakortasunak estresa eragiten diela. Bizi erritmo lasaiagoak behar dituztela. Ongi sentitzen direla naturan, arnasa hartzen dutelako. Ez zaiela gustatzen haiei esatea hau zure adinean jakin beharko zenuke. Beroa eta mugitzeko lekua izatea gustatzen zaiela. Jolasteko denbora eta materialak behar dituzte, eta harremanak izateko baita ere. Adibidez, gustatzen zaizkie ginkanak, pelutxezko hartzak, eskutatzeko jolasak. Gustatuko litzaiekela amorruz hainbeste ez lehertzea. Ondo sentitzen direla denbora erabiltzen dugunean, haiei benetan eta gezurrik gabe entzuteko. Beren intimitatea errespetatzea behar dutela. Ez digute soilik esaten noiz eta nola sentitzen diren segurtasunik gabe, baizik eta irtenbideak ematen dizkigute. Argi gehiago gune ilunetan, bainuen eta dutzen espazio fisikoak beste era batera antolatuta, txango gehiago, haserrea kudeatzeko klase gehiago, denbora eta jolas modu gehiago eskolaz kanpoko, eskola akademiko gutxiago, ahots tonu basuagoa, barre gehiago, gatazkekiko laguntza handiagoa, zintzotasun handiagoa. Zugan pentsatzen baduzu, zerk sortzen dizu segurtasuna? Zerk eragiten dizu segurtasunik eza?
Ariketa bat egingo dugu. Seguru sentitu zinen leku, egoera edo esperientzia bati buruz pentsatu. Eta beste leku, egoera edo esperientzia bat non ezinen seguru sentitu. Zer zegoen edo zer ez zegoen? Zer gertatzen zen edo zer ez gertatzen? Berez, ez da aurrek eta nerabeek senti dezaketenaren oso desberdin, ezta? Tratu On Plusetik honen inguruan hitz egin nahi dugu. Espazioak sortuz, topaketak sustatuz, prestakuntza eskainiz eta praktika onak partekatuz. Kontzientzia pizteko, indartzeko eta gaitzeko. Ezagutza eta ebidentzia sortu eta elkarrekin zabaltzeko. Horrela, gure aireak tratu onaren usain handiagoa izango du. Prebentzio kutxo izango du eta indarkeria partikulak ez dira hain erraz hartuko. Eredu batetik abiatuta egiten dugunari zentzua emanez eta beste batzuk ezagutuz. Ez gehiago lan egiteko, baizik eta hobeto eta eraginkorrago lan egiteko. Horrela, haurrak eta nerabeak gehiago babesten dituen gizarte baterantz jartzen dugu iparrorratza.